Bueno, hori, nahiko bizkor, Bueno, lasai, alde batetik, zuk aipatu duzuna, ez? Hau da, zergatik da horre importantia titulartasuna, hau da, jabetza, ez? Edo kontrola. Beste gauza guztiak batzutan komentatu da, bueno, baina eske obra sozialarekin hau edo beste hau egin da orain arte, bueno, eske beste guztia aldatu leike, eta gauzak txartu egiten badire urte batean, aldatu leike zurrengoan. Baina jabetza, titulartasuna galtzen bada, hori da betiko galtzen dara. Hori ez dugu astu behar, horrezagatik da horren importantia. Aldundiaren proiektua legala da, bueno, nik uste dut oso argi dagoela baietz, ez? Kontra saldu dien argumento guztien oinarria da kutxak eskatu duen txosten juridikoa, PricewaterhouseCoopersek egindakoa. Txosten horretan, tonoagatik argi igertzen da helburua zein da, hau da, utzuneak bilatzea aldundiak egindako proposamenean, eta topatzen diren utzuneak bigarren edo hirugarren mailakoak dire. Berak, oinarri soberan dago akordio batera llegatzeko nahi izan eskero. Zergatik, batez be, labur esango txuet, kutxak deko, hemen ikusten dozuen moduan, kutxabanken akzioen euneko 32. PVC-en txosten horretan salatzentan jartzen da bakarrik, aldundiaren proposamenean, euneko 32 horretatik bakarrik euneko 5 planteatzen da ustea oiko fundazio baten eskuetan eta ez fundazio bankario baten eskuetan. Eta hori da, konkretuki, txosten horretan zalantzetan jartzen dela. Viabilidade juridikoaren aldetik. Bueno, asmatu hori horrela dela, badakogu oinarri soberan akordoi batera llegatzeko, nahi izan eskero, zaterik importanteenak ez dozuelako zalantzetan jartzen. Baina, zer gertatzen da, badakigu. Sakoneko arazoak ez direla tekniko, dira interesak eta hori lotzen dut planteatzen den galderarekin. Zergatik alderdi horiek eta sindikatu horrek ez da holan ikusten. Ez gabilz gai ideologiko batez, ez gabilz gai tekniko batez, gabilz interes konkretuen araberako kontu batez. Orduan arrazoi juridikoak eta arrazoi teknikoak izanik ez aitzakiak biztanlego edo komunikabideen aurrean, baina eurek interes oso propioak eta oso berezkoak defenditzen ari dire, kontrol hori eta botere ekonomiko eta politiko horrekin horretaz eskuratzeko. Orduan nik uste nahiko argi dagoela zergatik.